Arratsaldeon Euskal Herria eta ongi etorria Txorienera. Hemen gaude, beste astebetez, asteari bukaera ematen, eta guk horrela egiten dugun moduan. Suposatzen dut bestaldean nerea ongo dela bestaldean, ez? Imaginatzen, bai? Zei gaur nerea aliasen eguna da, berak bideli euskudulako errezetia. Bai, eta jakintza zuek gaur hasten dela, atzo gozoakin bukatu genuen, gaur gozoakin jarraituko dugu, eta astelenean gozoakin jarraituko dugu. Gazi gabizen azken aldixen da esan dugu, gozo bukatu biditxugu hastia, gozo hasi, gozo jarraitu. Bai. Eta gainera, guk hemen derrigortuta sentitxugu. Nere aliasek eskaera bat indigu, eta hau da bere eskaera. A ber, zer esaten digu? Kaixo, Patricia, zigor, zer moduz? Hemen ere proposamena, bale? Ni gozo zalea naiz, hori ez da sekretu bat. Eta proposatu nahi dizuet gazta tarta berezi bat. Egia da, niri labean egindakoa asko gustatzen zaitela, baina pila bat gustatzen zait basea gaietarekin duena. Ze iruditzen bat berexia iten baldin badezue. Agian ez dakit Tolosako tejata zigarriokin egin daiteke zerbait. Ideia bezala. Ea ze okurritzen zaizuen. Uxi bat. Bale, gainera, proposamena erronka batekin, eta gaztatarta original bat ditxiko. Segia da Txorienen ja hainbat gaztatarta egin ditugu, eta, zerbait ezberdina egitea aldera, ni sukaldari gozogile bihurri baten errezetara joan naiz. Jordi Roka munduko gozogile onena izendatu izan da, jatetxeetakoa, eta badaukaolako bi gaztatarta duka. Bat oso berezia dana, egiten duela platerean doala, gero hauntz pusketak dauzkala gainean, da hori pixkat luzatu ingo zitzaigun, baina egiten du beste bat dala arroz esne gaztatarta. Ja, baina arroz esnea, ez da betiko arroz esnea bez, hor ikuste ditzunik zerealak. Arroza dao. Arroza badao. Esnea ere badaukagu, esne gainak asu hontan, baina arroz esne ikutua izango du kanela eta limoiarekin. Eta gero bai ingo diu, berak eskatu bezala, horrelako gaieta oinarria, baina ezberdina ingo du baita. Ez dut ingo betikoa gurina eta gaieta bakarrik. Zerbait gehiago botako dio. Eta hau egin da gero, buruz bera jarriko gara, eta Patrien errezetarekin hasiko gara. Bai, nerea izango da, tarta bat birala bihurtu dana, eta da alderantzizko gazta tarta. Zen nerea, hainbeste gustatzen garakonez, gaieta eta gurina nasketa berezi hori gazta tartak daukara, nik horrekin ingot oinarria, paretak, eta, ikusiko zuez, oso originala ba. Behintzat, erronka horretan nik uste dut ondo inogula. Originalak izan gara. Bai, saiatu gara. Igual, Tolosako teiak eta zigarrioak ez ditxugu jarri, baina, hori beste baterako utzeko. Bai, horre bakarrik ere, kafesne batekin horrek ez dira. Oinarri batean, betikoak, gure Maria gaietak horre jan behar dira, eta, az gaitezen lehen errezetarekin, eta lehen errezetan horrela prestatuko ditugu gaieta hauek eta gainerako. Esne gaina lapiko batean jarriko dugu, eta kanelarekin eta limoiarekin irekin aldi bate eman, eta 5 minutuz utzi infusionatzen. Bien bitartean gurina urtu, gaietak birrindu, hauei limoia sala eta intxaur batzuk gehitu, eta birrinden goitu. Gurin urtua bota, eta hau tarta baten oinarrian jarriko dugu. Ondo zanpatu eta gorde. Bestadetik, azukrea hartu almidoiekin nahasi, gero arrautza gehituko dizkiogu, eta ondo nahasi dena. Esne gain infusionatua gaztaren gainean bota, ondo nahasi eta arrautzekin batu. Gero, arroz pustua gehituko diogu, hau moldera sartuko du, eta laberatu ingo du ordu erdiz 180 gradutara. Hau da asmoa, kontua da, Jordi, zuk 12 minutu jartzen duzu. 12 minutukin, ingo zan, nola zan, jateko, reverentzian tarta hori moduan. Koiarakin jatekoa da. Koiarakin jatekoa izan. Bai, eta nik ikusten dira bidea bera moztu iten duela eta atara iten du. Egia da nik gazta tarta labean indakoa gustatzen zait gutxi inda. Jatea eta pixkat, puskatzen bada, baina oso gutxi da. Eta gaina gero da, segun zen lodiera ematen dizune. Egia da niri erretillo horretan, pixkat altua geratu zait, orduan denborakin jolastea. Nik ordu erdi batero eman diot ondalaroia. Orduan, lehenengo imar duguna da, arroz esne zaporea behar du. Arroz esne zaporea zerekin lortzen du? Hartzen du. Limoia eta kanelakin. Esne gaina, baina hartu behar, esnea izan beharrean, krematxo gerateko, esne gaina botatzen du, eta hemen kanela txotz bat, eta limoi erdiren azala. Beste erabiliko dugu, oinarri egiteko. Egia da, azken aldian gaztatartak modan dauzela. Betiko erresta bat dela, tradizionala, baina igual ikusiko zen itxun irixetako zentrogunetan eta
gazta tarta dendak. Hau da, ez ja beste motatako pastelak saltze dituztela. Hori, ez dut ikusi. Ba, nik Donostin ezagutzot bat, Bulebarren, Bilbon bebai badau, hiri handixetan eta egoten da. Gasteizen da Iruñan, ez da hitz, baina bai, hemen ikusi izan ditut, behintzat Bilbon eta Donostin, eta bakarrik saltze dituzte gazta tartak. Hau da, ez kruasanak, ez napolitanak, ez ogixa, bakarrik gazta tartak eta mota askotakoak. Mota askotakoak, zapore pila bateko badaukie, klasikoa, normalen laban eta izaten dienak, eta gero, pistatxo zaporekoak, honek gaieta baltza, horrek zapore horretakoak. Ez dakit arroz esne cheesecake hau dabe, baina igual ideiazuk proposatzen botezu, egingo daue, eta gero, hori kanelasko gaieten zapore bada. Funtzionatzen dute bakarrik gaz? Txokolatezko palmera eta gurinezko pili gabe, gozotegi bate funtzionatzen du. Ez dakitzu zenbat funtzionatzen daben. Haukitzen daue, olako hilara batzuk, gainera, badau, ideia ez dakit originala izango zan, hori ziurrenik estatu batuetatik etorriko da, baina behintzat estatu mailan lehelenak zabaldu zauenak Madrilen izan zen. Alex Cordobes izeneko mutil batek zabaldu zauen. Eta horrek gainera, eitzen da, hilabetian behin zapore berri bat. Ataratzen da horien zapore hori, hor sortzen dien hilarak, bihurtu da zehose, lan tendentzia bezala, birala, modan jarritxak bat, eta ez gero pentsatan dozu da, ostras, gazta tarta badala. Ja. Eta bai, azken aldixan holan moduan dauz, eta gainera lizunak. Zuk esate duzuna, gazta tarta bat, gainera holan, individualetan da sartzen die, koiara erdixan sartzen da, eta barrutik egoten die holan, krematxu, likido, da, tortillak eta bezala gaur egun eramaten diela, dana likido. Da, erara koiarakin jateko. Beraz, ideia berri bat. Bai. Nik egiezan, hiriburuetan gutxi biltzen, Bai. Eta onartzen dut, ez da ikusi, baina nik gauzak direnean bakarrik gauza batekoak, ez dakit, aniztasuna behar du mundu ontan. Espezialitatea be bai? Bai, egia da denda batean. Abantaila da. Gauza batzuetan dendak ikusi eta zenbat erosten duen jendeak internetetik eta hori, zerbaiten espezializatzen zago oso ona zaela hortan, ze bestela hemendik nire miresmen guztiak denda irekitzen duten guztiei. Irekin aldi bat eman du, tapa jarriko diot eta hemen infusioa nahi du. Nahi du esne gainonek hartzea kanelaren eta limoien zaporea. Hemen gurina urtzen nabil, itxaliko du, bere beroarekin ingo da, eta gaietak birrindu, eta gero intxaurrak baina gutxiago birrinduko ditut. Hemen jarriko ditu gero gaietak, limoi beste herriaren beste birrindura, oso ondo geratzen da oinarri ondan, gero txikituko ditut intxaurra pixkat eta hauek barrura, gurinarekin. Dana batuko dugu eta hau jungo da oinarri. Oso ondo. Arroz esneak dauka jatorrixa Asian, eta gero zitrikoak bertakoak dira, kanela bebai bertakoa da, gero kontaukotzu gehiago jatorrixa, eta hortik zabaldu da Europara eta mundu islamiarrera. Nik pentsatzen ez da Asturianua? Asturiarra beraiek esaten dute beraiela dana. Bakarri zagardo, ez zagardo guria da. Zagardo guria da. Katxopua. Bai, katxopua zuena da. Hori, guretako eskalopia, hori geuria, Bizi guztiko. Hori, baina gaztaz eta urdai espikoz betetzen baduzu, Asturias era. Eta horrelako ondi egiten baduzu. Hori garrantzitsua. Baina, arroz esnea oso euskalduna. Edo behintzat, arroz esneakin, edo arroz esnetik oinarritutako postreak, badia euskaldunak, seguk Bilbo aldian, baukau arroz tarta. Bai. Bertan bi teoria dauz, batek esaten dau, oreak nolabait ointxe gari irinakin eitzen zana, garai baten arroz irinakin eitzen zala, ze berez Filipinesetik ekarri zabien errezeta, eta beste teoria batek dino, barrukuai limoia da kanela botatzen jakonez, gogoratze hotzula aputxo bat arroz esnien zaporia. Nik dauzkat antzinako errezeta, Patri, non eiten zana hori ere, ore eiteko erabiltzen zan esnea, arroz esnea, eiten zan arrozarekin irekin. Nik oin dudana berdina kanela eta limoiarekin, kanela eta limoi honi arroza gehitzen zioten bai pixkat. Orduan, eta gero iragaz egiten zuten, eta hori erabiltzen zuten, gero arrautzak irina da bota horri, eta horrekin egiten zuten, gero, hainbat errezeta aurkitu ditut, hori, arrozesne, sasi arrozesne bat egiten zala, eta arrozan zapori hartzen zuela. Beitu. Goxo. Nik aurkitzu dut bebai, holan, interneten eta begira, Eslovakia da Txekia da Republikan bebai, omen dauela, holan, arroz esne gazta tarta baten errezeta.
holan tradizionala dana, baina, bueno, ez dauka zer ikusirik gure arroz puztu txokolate dun honekin, Da, gazta tarta tradizionalago bat. Eta, bueno, gero, arroz esnia, guk etxian zelan jaten dugun behintzat, niri epela gustatzen jat, pentso, bestela mikrobin labian sartzen dut aputxe bat, lehendik egin badau, eta kanelakin, kanela aputxe bat, kanela hautxestatua gainetik, eta listo. Bau jendeak atzen dauela marmeladakin, fruta konpotakin, eta holaxe, berez, bueno, badauz pila bat. Gero hemen txorienen bebai, egin izan dugu arroz esnea irabiatu, hau da, birrindu, guztiz olan krema bat lortu arte, eta hori oinarri bezala jarri, beste postre batzutan, sagarerre batzukin, edo beste postre tradizional batzukin. Da hori bai, ez dakit, jokua emoten dau. Moderno aldera joan da, esnerainak egiten duzue, gero birrindu, iragazi, sifoi batean sartu, eta arroz esne apar badaukazue. Hori egin izan dugula baita ere txorienen. Orduan, bilakaerak eta, ze bilatzen du, zaporiak gehien bat, zaporiak gehiena arroza badakizue zaporiak gehiagin ez dauka. Hor zaporia dauzkagu, esnea, kanela eta limoiarena. Hoie dira gehien gaientzen direnak, ez? Eta egia da, udako postre bat bezala hartu leikela, baina hobeto sartzen den garaia ontxe da, ez? Kaloriak behar ditu, eta horrek hori ematen dio arroz esnea de kaloriak, barra. Kanpuan, hotza dauenean, gure, barnia bebai apurtxo bat hotz, eta harima nahi dugunean berotu, hori, ondo sartzen da, esne berotxua, arroza, kanelan zaporia horrek berotzen gaitxula bebai, eta ontxe neguan zeratoz, zigor? Elurra, oparixak, olentzero, baina, zeratoz, errixetan, Deiaren hori komodin erabili aldut? Vale. Santa Lucia festak, San Andres festak, edo Andra Maixak. Bueno, B. Euriako berreta marra nukan, arriskatu ina. Behintzat Andra Marixak ez tozu esan, Andra Marixak beti erlazionatzen dela udakin, ez? Holako... Zuferixa kontua. Santutegi kontua... Ez dakit. San Pijon, eubako jaixak, eta esan santu bat, pentsau. San Pijon? San Pijon, bai. Hori ez Pijon Santa Bernakoa. Eta Pijon, guk santu ginen. Eta Pijon, eubako jaixa dira, pero San Pijonak. Bai, Pijon, bera santu. Bueno, hemen, oinarrian papela bakizu ondo zapaldu, eta oin, gehituko dugu. Gure, intxaut, galleta, gurin eta limon oinarria pixka gordin godu, Eta hemen bi aukera, goiara batekin, edalontzi batekin ere egia esan, nik gehien gustatzen zaidana edalontzi batekin. Hartzen duzue, edalontzi eskina guztietara izten da, eta honekin baino, hobeto ez da ezerekin zanpatzen. Nik lehen jatetxean genukan horrelako goiara bat, okertuta. Hau da, egiten zuen hori nola zan, hori mago hori egiten zuela hartu goiara da. Mentalista, ez? Hori geneuka baina gueko nahi egin. Eta harekin, pla. Bueno, edalontziakin hobetu egiten da. Hau zan batu, eta jongo gara ja, gazta tarra. Mendik, hartu asko. Ondia. Ferixatan, ikusten gazta tartak esain bestean, euskal pastelak, pila bat. Ontxe San Andres ferixak izaten dira Eskoitxin eta Eibarren, azaru bukaeran, eta horrek izaten dira neguko lehengo ferixak. Eta egisa da, politxa dela hurbiltzia, eta erostia janari tradizionala, ikusteko oran oitxurak, ez? Ez dakit, azokara hurbiltzia, beti politxa da. Eta eskua botatzia basarritxak, alde batetik, ez? Egisa da, azokata diruak jun. Eta gaur egun, baita txartelarekin ere. Ja, badokate gehienak, lehengunien junitzen abadin honitzen da hileko bigarren asteburuan, eta erosina ben, ukelia, biharna ben etxian da, eta ogisa eta gaur, txartelakin aldara. Txartelakin da, batzuk modernu hauak, eta ia mobilakin bebai, da bizuma da, eta onartzen dabe. Beraz, gaur egun ez da baitzakirik, eta gero zigorrak esaten dauna garrantzitsua da, ez? Azokara batera joaten basarie, holako, azoka tradizional batera, ondo dago ikustia, ze ikusgarri xadie, animalixak eta artisau produktuak, baina bebai, erosin bidea, da kontsumitu inbidea horrek produktuak. Zaizkenean, gure lurreko produktua die, eta laguntza asko itxeotzau, nekazarixei eta artisauei. Askoitxin itxen da beti, azaroak 30an, ze
ze 1752an udalbatzarrak erabaki zauen egun horretan eitxia. Zer gara gaiti bat, ez? Ez dakit. Erabaki zabelako egun hona zala. Ze hasiera baten edo garai baten azoka honek irauten zatxun aste bat. Osa, aste baten itxen zituzten ospakizun pila bat, idi probak, animali erakusketa, dantzak, pintxoleiaketak, produktuak saltzia. Eta ontxe, normalian mugatzen da egun batera edo epe motza batera. Motza batera. Nikua da. Bai, hori da. Ontxe izaten da, San Andres, eguna. Hori. Eta bai, ez dakit politxa da. Eta gero, etorten die, beste neguko, egun garrantzitsu batzuk. Ni arrasatekoan azenez, Santa Masak. Santo Tomasak. Bueno, Patri, hemen lehenengo indoana da, hartu almidoia eta azukrea nazi biak. Gero, bi arrautza eta gorringo bat hartuko ditu. Gutxi gora dela, bera pisuan zeukan, eta kalkulua induena da, ateratzen dira, bi arrautza eta gorringo bat. Orduan, hau, ondo, birrinduko dugu, naziko dugu, eta gero jungo gara, gazta esne gainarekin batzen. Horti lortzen duen horea, honekin batuko dugu, eta falta zaigu, arroz esne egiteko, arroza. Arroza ikusten duzu, eta hau, gozaritako erabiltzen den txokolate duen arroz horietakoa pustua dana, espadu zuen nahi txokolateakin badago baita txokolate gabea. Baina, bihurri izatera joan da, txokolate duenarekin indu. Gainera, kolorian bebai, ez dakit, politxak eratzen da, ez? Kontraste hori hola, txuri, gero, marroia. Gero, da, pinportak eta horrekusiko dira, aleak, eta bueno. Ondo. Errezeta hau eskatu dozunak, lehen jarri dugu bere bidixuan, Nerea alias da, 1984an jaioa Anoetan, eta 19 urtekin garagarotegi baten lanian zauela, olako erreportagi bat egin zotzien, hortik casting batera pasazan, eta nik ezagutu nagoen behintzat, Betizuko aurkezle bezala. Ibilbide luzia auki daun Nereak, baina nik, Betizu klubian ezagutu nagoen, okerrekin, gero Iban Garatekin, nerabeko krasa. Eta ni egitza Superbat klubekoa izan nintzela, baina 6 urte auki nagoen arte, gutxi gora bera. Baukat karneta behintzat etxian, baina gero Betizu klub. Superbat, baskide zinen. Hombre, baskide zinen, da hor zakatzen zure argazkixa, eta zanzeose kategoriezkoa. Eta gero, etorri zan Betizu da zan modernoagoa. Hor Betizu kluba da, abestixak, eta... Betizun be, bai. Baita, orain ez. Dik danak kontsumitu dut hemen, ETV. Oso ondo, etxekoa kontsumitu behar da. Hori da. Ni kaponatakin geratu nintzen, barrio Sesamon da geratu ginen, gu beste garai bat zuetako gara. Dragoi bola zeta, Olivereta behin eta horrek, Dragoi bola zeta, jarrapatu ginuen, nagusitxoago ginela. Dragoi bola, txekisa zanean, buzten aukenien, da pitiliñara guztanen. Gu, zintxanen antzeko zeo zer, baina, songoku. Nik hori ez dut ezagutu. Nerea aliasek karrera itzela auki dago gure etxian, eta gaur egun Estonozonal programa emititzen da hor aurkezten da. Eta lehen gogunien egin indala gutxin zabien, 1000 programa. Beraz, karrera luzia. Gure erdiak egin dituzte. Gure erdiak egila da, txoriene, baitxula urtetxo batzuk geixau. Baina hau ez da kompetizioa. Ez da kompetizioa inundik inora ere ez, baina gu irabaztengoz. Ez da kompetizioa, honek gauza bakizu parte hartzeko eta jun behar da, baina gu irabaztengoz. Gure baino geixau badabit norbait hortik, Teknopolis hortik ibiliko, Baina saioetan ez. Urteetan bai, askoz gehiago, baina saioak guteuko guna da egunerokoa garela. Eta Teknopolis gutxio gotatzen dituzte. Patri, hemen, ikusi oso, hemen naukan gazta krematxua, holako edozein gazta krematzu hartu, eta horri, bota diot, iragazita lehen hemen berotu dugun esne gaina eta limoiarekin da hori. Orduan honek, egia esan oin usaitzen duzu, eta usaila da gaztaren etortzen da, baina gehien kanela eta limoiaren usai etortzen da. Honi, oin zebatuko diogu, hemen gero dana bilduko duena, eta hemen daukagu, hartu almidoia, azukrea eta arrautzak. Naziko ditugu, eta gero bakarri falta da, gure, arroz. Nik hori benetan... Sasi arroz. Probatu dut, gozaltzeko, eta esan dut.
Zaltu gustatzen? Ze, honek, betiko... Zerealak. Zerealak horreko horia dienak hartuarekin horrena. Bai, nire honek gustatzen gatu, lan esne beruakin da, Irakurri zuzen bat azukurreko? Zigorre gauzak esti irakurre bier, mesedez, bestela ja esti kontsumitu bier. Atzo gabizen gaietak azukre barik. Kaskoak indagoena horrean, miratu diozu, hola, nindu eskuak burura otaitu gaixo. Atzo, gustu zigorrek egin zitxun gaieta batzuk azukre barik, eta komentatzen gabizen, azukre da noizbehinkakoa. Orduan, nik honez ere ze jate ditut. 4 urtetan behin, oza, nik ez dut jut erosten. Orduan, kontsumitu bidut, oza, bihar baditut, ez dut etiketarik irakurtzen, segero bestela errudun sentitzen, hasta ez dut gura. Beraz, hortan... Jan eta gozatu eta listo. Hori da, ignorantzia da biderik politena. Bai. Eta gero hori, bide hori luzea izan dadin, etxera oin eskuetako eta pixkat erretzeko sartu dituzun kaloria guztia. Jim eta ñam. Hori da. Bale, izan dakoa, zereala barrura eta... hau ondo naziko. Oso ondo. Ontxe nere aliasek dauka oso proiektu politxa, primeran plataforman, intimitatean deitzen dela, programa bat, eta bertan, elkarrizketatzen ditu. Super gente famatua eramate dute, donorreztut eramaten horra. Leire Martínez, Aitziber Garmendia, Maialen Iriarte, eta gero, lehengo maiako emakumia bukatu zenean, Patricia Viteli dituzen. Claro, ya, esan zuten, jode, eta bintze esartuko du, ba. Ez que ya ez da ino etorten da, orduan deitxin sostien da. Hor, lehiora gerturatu ziren da, norre karri aldeu, norre, eta txokienek usi zabien dira, hombre! Ibile nintzen, ni! Eta zen oztein, bueno. Agurtu, ze horrengoan zuzoiez, eta. Ez da, oso programa politxa da, izenak esaten da ben bezala, intimitatean gertatzen da, olako sofa baten, eta da, hori, 30-45 minutuko elkarrizketa bat, bakoitza nolan gai garrantzitsuei buruz berbaitzen, beraz, politxa da, eta eskuragai daukatzu primeran plataforman, beraz, lehenengo txorien ebukatu, eta gero, primeran piztura ikusi. Hori da. Bueno, hemen, tak, ikusten duen zuen moduan, nahiko lodia geratzen da, baina lasai. Nik froga bat ikia nahi nuen, hau, hemen dauka, eta ingo dana da, bitxo, hartuko ditut, holako, nahi izan eskero holan... Budin batzuk edo... Budin antzekoak, gurinarekin, hemen utzi urden nahita, esango zuten, gurin guztia ez du erabili, ez, hau nahita ez dut hemen utzi dut. Gurinarekin igurtziko dio... Horri bebai nahita nutzi oso. Hau gero gaieta honi nahi dio bota, ze hau, egia da gurina emango diot, baina ez dut uste desmontatu halko dudanik. Saiatuko gara, baina eman alba dio buelta eta ero gaieta pixka jarri halko genioke. Orduan, gaur, nekin ez denbora izango nuela, nahita, karritxot hauek, eta beste aukera badaukazu ez baduzu gaieta oinarri batero erabili nahi, hartu eta honekin horrelako molde batzuetan, berdin jagozu. Eta hauek, beteko jut, eta labea lehen puztuta dauka, piztuta daude arroza. Puztuta, puztu ingo gaku gero pastela. Eta 180 gradutara. Haizearekin eukiten baduzue, 160 gradu. 20 gradu gutxiago izaten da haizearekin, eta bestela 20 gradu gehiago. Hau, ondo bete, eta... Nik arrautzak gordina ezin jotela joko jan, baina bestela nire bizio ondixenetako bada, holako oreak, holan gordinak jatea. Hau? Holan erango nahonik. Bueno. Probatu zu labian egin da jatera. Hori da, gure alezen saldietako bat holan. Probatu zu hori bakarrik urdai azpikua jatera. Bueno, hau, esan dagoa nik uste txikiak 15 minutukin nahikoa izango dutela, o 12, baina besteari ordu erdi emango diot. 180 gradutara, eta gero etorriko gara, zer ateratzen den ikustera. Hemen daude. Hau da? Hau da. Hauek nik uste biguna atara ditut lan postuta eta hauek biguna bera juten danean da biguna da holako. 12 minutukoak. Horrek 13 minutu handia. Honek 13 eta hau, esan dakoa, onda ordu erdi eta bai, espara nahi eta utzi dut ondo egiten, Mostea nahi nuen eta hemendik zerbait atarako du. Dauka itxura bat. Patri lapurtu dio marmelada pixka bat, hor berak erabileko bere errezetan marmelada pixkat. Eta egia den niretzako gaztatartak beti marmelada da. Nina oso marmelada salean naiz. Txokolatia baldin bauka, igual ez, Ere. Bueno, aldamenian jarri eta ondokoak erabakitzeko... Eta hemen ikusten ordu erdi utzita ere, oso krematxu geratu da, Ez dago, espentza biguna geratu danik, ez... Ene guztut? Bai. Denboratan da, matu dola eta holan, hori bai,
arrozak ora geratu, bi geru zein zaizkidu, 3. 3. Gaieta azpian daukagu, gero, gure arrozesne gazta oinarri, eta ero, hemen gainean... Arroz pustua. Arroz pustua. Karo, pustuta zauenez. Hori da. Gora jau. Eta hemen, marmelada pixkat, eta gero marmelada aldamenia. Segia da lehen, atartzen gendun beti marmelada gainean botatzen gendun. Barra! Orduan ez, ni marmelada aldamenian jarri, eta nahi duenak, jartzia gainean jarriko dio. Eta hau espada, fro egingo dut. Ez dut uste atagako da, baina, bueno. Hau izango zen, olako kulant bat edo... Ba, olako, budin antzeko bat. Ja, ba. Hemen pixka geratu zaiz. Hau joierrarekin. Hemen igertzen da zein dan positiboa eta zein dan negatiboa. Zen eik esan dut, eta hortik, Bueno, Atara. Pena hemen geratu zaigula ipurdian pixka bat. Pena ez, egon koiara batekin aprobetxauko da. Hori hemen bota ez da botatzen. Ez da botatzen, ezer gure etxean. Bueno, lagunok, hemen daukazue, gure arroz esne tarta. Gazta tarta. Hori da, arroz esne gazta tarta. Izen luzea. Marmeladarekin. Luzea gore. Zitele, oina, hau da benetakoa, hau da estatu da. Hau da bestea. Koiara ondia, ez? Bai, no sebez. Eta gero erakutzi garri zuen. Ereñotza atzo esan izuen ekarriko nuela, ekarri dut, Lehenen edorten dana, kanela eta limoia. Osa, arroz ez zapore dauka pila bat. Ena esango ze, ni pentsatzen gehiagokiko zaula igual, txokolaten zaporia, ez dakiz, baina... Krematxu dao, oso krematxu, eta arrozana ez da nabiltzen, ezer? Eta gazta, egia da, gazta hauek oso freskoa dira. Gazta urdin pixka botako genio, gazta zapore izango zuen. Baina, ona, Oso goxua. Beraz, lehenengo bi hurrikeria gazta tarta batekin, egin jogu. Ontxe bigarrena tokaten da. Eta tarta alderantziz jarriko dugu. Iaz lan atalatzen da. Uzbera. Bigarren gazta tarta izango da, tamainoa txikitsua ingo, zeratzo esaten ginuen, hau nozbeinkako izan behiko dela, beraz, zuk inosunez bat ahondiz eta bi txiki nik ingo dut txikitxo bat, bale? Eta horan moldatuko gara. Beraz, ingot hemen, dana, gaietakin bildu, marmelada barruan, ontsi kontakot. Venga, hasi. Eta gero ikusiko zuez, honena da ikustia, honena da jatia, baina hori zuek ez daukezin dozuein. Beraz, errezeta holaxe. Gaietak gurin urtuakin birrindu da molde txiki baten oinarria eta paleta guztiak estali. Oskailuan gorde, mascarpone krema eta gazta krematxuak leuna eta ondua azukriekin nahasi, moldea gaztarekin bete bi alditan erdian marmelada jarriz. Tarta 4 orduz gorde oskailuan eta zerbitzatu. Beraz, hori da tarta bat, nun oso ikusgarrixa dan, ze ikuste duzu da, tarta bat bakarrik gaieta daukanak. Gero, zabaltzen dozu, apurtzen dozu, eta barrutila gazta krematxoa eta marmelada ageri die. Orduan, originala da, ikusiko, nik sekula ez dotein, beraz, ikusiko, ia ondo ataratzen dan. Momentu, zein bideguna da, ez da asko aldatzen, etorri da ramuakin. Ez, aukari bat, lora sorta bat. Lora sorta bat. Aurdun aldixagatik, eskerrik asko. Ez, gure bari bota inozutelako lehen erropan gaineran gurin urtu pixkat. Baina, honekin konponduta doia dena, ez? Eskerrik asko. Maite zenuen zuineko hori? Ze remedio? Hementxe, ere inotzak harriot, hau da, zer esan daukaguna, atzamak esan zian, baina eropan geixau, jendiak hartuko dau. Jendiak, no kartuko da, hemen dago txorieneko beste 6 denboralditarako. Gutxienez, eta hori gilistak egunero egiten. Hemen daukaz, ereinotza behar bat zuen norbete, txoriene abildua itv.eu, zidatzi, eta ekarriko izu. Azaldo orduan, zein godu zonoen, Patri, esan duzu, birrindu? Birrindu, azkenean pausuak die... Bardina, baina aldatu egiten da. Hori da, pausuak die gazta tarta normal baten bezala, hau da, gaietak eta gurina, gero gaztak nahazten die
nahasi itzen die azukriakin eta marmelada bat. Beraz, ez da holan originala, saporian, zuria izan dan bezala, baizik eta gero zeran osatzen dan ikustiakin. Nola geratzen dan, ez? Hori da. Emaitza azkenengoa. Hori da. Beraz, originala izango da aurkezpena. Bueno, originala ero ez, baina betikoak zer diren? Gure Maria gaietak. Bai? 1874 urtean Londresen Pick Friends gaieta enpresak sortutakoa, eta hau sortu zuen Errusiako Maria Dukesa handia eta Sajoniako Coburgo Gotha Alfredo lehenaren eskontzaren oroigarri moduan ero hau sortu zuten gaieta hau. Ordutik zenbat milioika gaieta egingo etezien. Egia da, mundu guztian ezagunan gaieta bada, Espainian, Guda Zibila eta gero, okindegietan da zizien egiten olan pila bat, produzioan, gaina merkia zan, erreza egiten, eta gaina goziak entzen zen, gaina gauza pila baterako erabiltzen dira Maria gaietak guk hemen. Eta nik uste etxe danetan? Danetan. Gozatzeko ez bakarrik gozatzeko. Gaur egun egonez, baina egon izan dien, ikusten gaieta tipikoena. Tipikoena, askogatik, hau, nik apostua daukate ikusita egin da, eskalatzen joan ginen behin, eta ez da hau, ezetz, olako kaja laukiduna hori luzea zana, 4 roi etortzen ziren. Bai. Ezetz, kaja bat, esne litro batian, esne sopakein eta jan gozatzeko. Hori, ales ezin ezagutzen garai hartan, ez? Bai, nik orduan ezagutzen den garita, eta arek eia ben, eta gero gonzan biegun tripako minakin. Jansaben, baina hori da... Jansaben apurtxo bat, ez geratzea arrain txarto. Amaitxu zaen, esaten da moduan ja danakan behira ginelako, baina gero inzitzaion hor, zabelean inzitzaion argamasa... Imaginatzen dut, koitxaua. Bomba bat. Hori ikusi dut, eta guk osaltzeko, Maria gaietak ezautu ditugu gurinarekin, ezautu ditugu marmeladarekin, ezautu ditugu krema batek, edozein kremarekin, mendira zeinek ez ditu eraman, irasagarrean bilduta, bitartean sartuta, irasagarrean. Betxu, nik hori sekula. Ez? Ez, nik irasagarrakin ez nire txian jaten ziren, Mendira, hori zan tipikoa, hartuta aluminio papelean bilduta, horrek ematen zizu indarra, eberestera, Juanita Oiarzabalen sekretua zan olako gaietak eramatia. Bitu, Zigor, hemen nik zure trukua erabilikot, eta ez Juanitona, edalontzixan nik betiko hierakin itxeo da eskuekin, baina... Gustatu zatzu trukua? Gustatu gat, pia gainera holan paretetara eta igoteko, ze hau da, helburua etarta honena bada, paretetaraino igotia. Aseriagoa da, aseria zaharragatik, aseria izateagatik baino. Jo, Zigor, bai ez erako... Zer esperientziak ez jatu mi gaina korapiatu da, ez esan dozunean, hori, Maria gaietekin jarraituz, zemat eta zemat errezetetan, eta ez bakarrik gozoetan. Hainbat eta hainbat errezeta daude, non bizkaitar saltzari eta, nik hemen, badakizuen bizkaitar saltzari, hori bizkaitar saltzari, botaten diogun, zagarra ero zerbait gozua, ez? Maria gaietak asko erabiltzen dira. Katalunian, ohitura handia daukate, beraien pikada egiten dutenean da, Maria gaietak erabiltzen dituzte, errezetak hasi pila batetan, gozo ikututxu hori emateko, eta gainera gero loditzeko balio digu, eta Maria gaieta bazeukaten, bere ikurretakoa bazan, bustitzen zenutien ez netan, uste madizu denbora pila bigundu itezan. Baina bestela irauten zuten apurtu gabe Maria gaietak. Sartzen zen holan flos, eta ero jan bigunduta, baina ez ziren desegiten esnetan. Eta hori da, ezetasun oso bajua daukatelako. 1% eta 6% bitartean, ez? Bai. Eta, merkiak, eskuragarriak, txokolate tarta gaietakin intzen duzuk hemen, Patri. Bai, tipiko holan, amaman tarta esaten zana, ez? Amaman tarta, hori da. Gaieta da txokolatiak. Iten da bat, Ego Ameriketan iten dute hartu, eta betetzen dute erdian marmeladakin, eta ero frijitu egiten dituzte, eta ero azukre gainetik botatzen diote. Osa, iten dute San Jacobo antzeko bat, gaietakin, eta oso ohikoa da, esne gozokia argentinakoa, horrekin, dulce de leche deitzen danakin, betea, eta lehen berez ja, azukre gutxi daukate, honek zer maten dizu? Bizipoza. Eta hori da, EITB maratoiaren, urtengo, leloa, ez? Bizi bedi, bizipoza, eta holako gauza jaten da bizipoza ekartzen dira. Eta hori nahi dugu, EITB-tik, urtengo maratoia da, hori, heldutan ere, kalitatezko,
bizitza bat eramatea eta horren ikerkuntzarako eta dirua biltzen egongo gara. Eta egun hauetan entzungo gaituzue, eta ja, zenbakia eta badukazue, aukera izango duzue, nun dirua sartzeko eta aukera horazpian daukazuen hortan, zuen doaitzak, eta berdin da euro bat, 50 bakoitzak alduena, baina dena saku berera doa, eta denen ogi behar, eta gehien bat, aurki adin hortan ni egongo naizelako. Bakoitzak hemen etxerantza. Zuri hondegan geratzen jatzu, baina danok helduko gara, pentsau nahi dut, danok helduko garela, baina garrantzitsua dela bizitzan kalidadea. Hementxe, zigor, gaztatarta oran nahasketa itxeko, gaztena jarriot 3 gazta desberdin. Bat, maskarponea, gero gazta krematxua, hau da, hori tostadan gainean igurtzitzeko. Filadelfia betikua. Bai, estatu batuetako hiri baten izenan markan. Eta gero jarriot gazta krematxua ondua. Badauela berezi bat olan apurtxo bat... Igurtzekoa da nolan hori da. Orduan, hori jarri hotzat, bestela gazta urdin bat, edo olan, gazta zapore intentsua izateko. Eta gero, azukriakin nahaziot. Bera, sementxe haukau, honek baten dau gurin irabiatua edo dara, koloriagatik, eta zapore zue bai, ikaragarri ona, eta, minutu bat bakarrik egon da izuz gaioa, maia berriz ekarrikot, behitzat efekturen bat edo, egingotzat, eta joango gara, tarta osatzen. Gero, estan puskatzen, buelta ematean da hori, oskailuan da denbora izan da egia da, gero berriro oskailura doa, Patria? Bai, 4 orduz, gainera. Bale, hor ja trinkotuko da era bat, eta... Bai, eta hau, gauzia da, 2 alditan sartu bidogula. Hau, ete bidogu erdiraino. Bai, eta gero esan duzu, marmelada daramala erdian. Hori da, orduan. Hone hitzen jako olako. Izango bazan bezala, menditxo bat, holaxe, zuluakin, zulo honetan sartzen da marmelada, eta gero gazta geixaukin betetzen da. Eskerra txikien duzula. Zer bestela, hau raziokoa da, ez? Baina gero... Pentsa hori dana janbear. Gero sobrau da, berez nik uste dut, hemen sobratzen dan gaietakin, sobratzen dan gaztakin, eta sobratzen dan marmeladakin, bertxioa hundixabe ingotela. Bale? Bale. Hau, lehen zer esan duzu, honek nahiko lizunak eta direlango gazta, hau ere egongo da, zango nola denda horietan, gazta tarta hau, egon behar da nahi eta nahi ez, hau bai dala. Gazta tarta hau asmatu zauenak, da Instagrameko kontu bat, edo TikTokeko kontu bat, eitzen dela, Chef con botas, da bere kontua, eta honek hartu zitxun, baina exagerazio bat, milioi bizita, tarta guain zauenean. Eta berak ez zauela, espero, esan zauen behitxu, gazta tarta bat olan originala egingot, eta bat batean, ez dakit, 20 milioi edo aukizaren, baina pasada bat. Orduan, gauzia da, hau, ontsi, oskaiura sartuko dugula, gero beste bertxioa bai tradizionala egingo, baina hau, oskaiura doia, eta gero buelta ematen da zerbitzatzerakoan. Orduan, oskola, ematen dau, gaieta oskola bat dala, eta barotik ez dakitzu ze daukan, gero, azten zarolan zapaltzen, eta hori agertzen daia. Sorpresa. Sorpresa eta magia. Berez, ontxe itxaingo itxugu, hori, 4 ordutxo, baino ez? Segundu batzuk zuentzako, lasaitu, zeikin. Eta bueltan etorriko gara, ia zelan natala da, bale? Venga. Igor urduri nau. Zeba? Ia, tarako dan, edo. A ber, bestela ditu aldiozu, alderantzi bat, dekonstruzioa. Bai, ez da? Gazta tarta dekonstruzioa. Gaur egun hori ere, gu gazta tartak hemen ditugu. Ein hori hau, kopa batean jarri, eta gero oinarria gaietan gainean, apar moduan inaldugu, 1000 modutan inalda, den dauetan egin duten moduan, ez? Gurea da, beste berzio bat. Eskerrik asko, kontsolatzen duzu. Eta, hau aztaratak gero, ez dakit, 1000 jarraitzaile gehiago gutxienez. Parapam, pam, pararam, pam, pam. Ai. A ver. Bueno, gurin pixka gehitxo igual bota, gaietari, hobeto eusteko. Kiopi, hemen geratu da gazta tarta gehiago. Beto, urrengoa, igual, papelarekin, egiten badu, ez? Ni jarri honan papela bildu. Hemetxe, gaieta bintzat badau. Ideia hartu duzu, ez? Nundi dagoen, ez? Ideia... zein izango zen? Apurtxo bat, bai. Eta, bestela, baukau betikua. Eta gainera, zaporia betikua izango da. Ontxe,
Zatuka zabalduko guran zatitxo bat. Bai, platera berrezo. Platera txikitxo bat, bai. Txikia. Txuria izan da beltza. Venga, ba. Eta, ia, agertzen den, barrutik. Karo, ia da, marmela da, astutan egon. Barruan marmela dauka. Hau, kulan bat izango bazan, bezala. Olaxe, Karo, eske oinarrixan ja ez dauka. Hau da koiariaken jateko. Bertatik. Karo, koiariaken jateko bertatik. Baina, han ikusten zaio, nola marmela da guztia. Betxo. Eta, karo, nik hemen espero duzu beti oinarrian gaieta ikustea, baina ez, gaieta gainean dauka. Karo, hau alderantziz danez, badauka gaieta kanpotik, marmela da, eta gazta krematxua. Beraz, raziokoa, karo, hau da, nik uste raziokoa edo bi pertsonako, ez da, holan. Raziokoa hor bi hiru jaten dute, kontutan izan egun zer jandu zuen lehenengo... Edo elkarranatzeko bikotiakin. Baita, ere balio du, horretako ere balio du. Hala ba, zui mermelada gustatzen gatzuna? Ere, mermelada, ere. Jone dauka, gazta zaborek gehiago. Estetikoa ez, baina, dau? Neosabak esan zan moduan. Bera, azten zan askotan, postretik ero da, dana leku bardinera doia. Oso osoa. Oso ona. Oso ona, beraz, bueno, esan dugun bezala, gozo bukatu dugu barikua. Gozo jarraitzuko asteburua, eta gozo hasiko dugu astelena. Bai, nik esan. Nirea, gozoa da. Adauka parrandarekin zekusi pixka bat, eta baina eno aurratze da gehiago. Parrandaken, kalimotxo izoskia? Ez. Ondoren, berandu hau. Ero lehenago, umeekin ere. Badauka zer, danak holako pupurri bada. Baina eno esaten ezer. Ni bez zuen moduan nau, beraz, sorpresak astelenean. Asteburu ona pasa, eta etorri gurekin bueltan. Ondo izan. Agur.